Zean gelditzen naiz beraz. Loak ez nau oheratu orduko hartzen. Baina hori ez zait ardura. Egi esateko nahiago izaten dut itxarririk egotea. Aurren gutizia bezalako zerbait sentitzen baitut egunaren azken arnazarekiko. Eta gainera oso ondo antolatuta daukat denbora. Aurrena umei ematen dieskidan saio partikularrektako matematikak zeusentxet ditut. Gero irratia piztu eta errebistak irakurtzen aritzen naiz. Aga kanen amodioak eta olako gauzak ekartzen dituztenetakoak. Errebista txoroak noski tuntunak, baina aspaldi galdu nionikara ikara irakurtzeari. Eta gainera beste zenbat errebistak pentsarazi egiten dute eta nik ez dut gehiegi pentsatu nahi. Ordubietan edo hola, jertzenen bat egiten azten naiz, egiten edo desegiten, Ezen horretan ere aurrera eta atzera ibiltzen bai naiz, dudaka, eta izugarri kostatzen baitzait behin batez aukeratutako kolore eta neurriekin kontent geratzea. Irrati guztiak bukatzen direnean ere ez diot jardunari usten, nire jertzearekin jarraitzen dut. Saio partikularrak arratzaldez bakarrik ematen ditudelarik ez, ez nau goizerako presak inkomodatzen eta gainera trenarena dago. Sarritan ez diot neure buruari ala aitortu nahi izaten, baina agia da. Zain egoten atzaio eta azken finean trenagatik jokatzen dut jokatzen dudan bezala. Loa galduz eta beste. Trena laurak amar gutxitan pasatzen da uritik. Eta bien bitartean, hotz bakartiak ernetzen dira gauaren izitasunean. Oituraren poderioz lagun egin zaizkidanak.